Bilbao Fitting Room izeneko ekimena abiarazi dute Bilboko hotel esanguratsu honetan. Ekimen honen nondik norakoak asaltzeko Iratxe Ostolozagarekin geratu gara, bera diseinatzailea da eta baita ere Bifashion saioaren kolaboratzaile berria izango da. Laster ikusteko aukera izango duzue. Bueno, Iratxe, konta iguzu zer da Bilbao Fitting Room izeneko ekimen hau? Bueno, Fitting Room erakustoki bat da. Bai moda, arte eta tendentzien erakustoki bat. Hemen diseinadore diferente juntaten diez, logela diferentetan eta logela bakotza eramaten daure norberaren mundura. Da, lindilu bururatzen jata, ez? Honek diademak eta tokauak iten dauz. Eta badauka espazio bat, logela bat, bere munduan proposamen egiteko. Eta hori da Fitting Room. 40 bat diseinatzailek parte hartuko dute, okerrez banago, ez? Bai. Eta herrialde askotatik etorritakoak. Baina zein helbururekin etortzen dira halako ekimen honetara, Fitting Room ekimen hauetara? Euren burua ezagutaraztera. Azkenean bada ekimen bat norberak egiten duena azalarazteko. Eta bada nahiko atraktiboa da berez, hotel baten, logela bakotzak mundu diferente bat espresatzen dau eta hori, euren burua ezagutaraztera. Eta saltzeko eta erosteko harremanak egiteko aukera ere badago? Bai, azkenean hori da, ezagutarazteak zer esan gure da, bai, harremanak egin, saldu, hemen be erosi leike. Ez da bakarrik dendek eta parte hartzeko, edozeinek erosi aldau, eta hoize. Pixka bat, deigarriena edo gertatzen dena da, jendeari gertatu altzaiona, da hotel batean egitea eta logelak izatea erakusle jo azken batean, ez? Bai, azkenean erakargarria da ekimena berez, ez? Ez da merkatu, azkenean hau merkatu bata, baina formato berezi batean, baina merkatu hutsa. Ondo baderitzozu, Iratxe, igoko gara logeletara eta diseinatzaile eta artistek egindako proposamenak ezagutuko ditugu. Ederto goazen, ba? Everybody knows that the plague is coming. Everybody knows that it's moving fast. Everybody knows that the naked man and woman are just a shining artifact of the past. And everybody knows the scene is dead, but there's hoteleko pasilloetan logelaz logela, pasillotik pasillora bagoaz eta hurrengo logela honetan zer da topatu dezakeguna? Deitzen da. Beitu, badirudi giro aparta daukatela eta esan duzu garrantzitsua dena dela nola girotzen den, nola saltzen den produktua, zer da hemen ikusten duguna? Bitxi diseinatzaile bata, eta honek txokolatetan oinarrituta egiten ditu bitxiak. Beste logela hau jendez gainezka topatu dugu, Modi Trends izena dauka hemen erakusten den markak eta zer da hemen proposatzen dena? Aiztabi dira, bata Berlin eta Errioxa artean sortuta eta hauek egiten daure alde batetik argazkiak, bai tokauak eta gero bitxiak, brotzak eta holakoak. Eta baita fularrak eta... Denak ukitu berezi bat dauka, ez? Bai, hartu da, bai tokauek, eski igual oso berezia dia tokauak, lumek eta 100 urte baino gehiago dekie, vintage punto hori daukie. Eta gero brotxeak bai, argazkiekaz eta inde. Everybody knows that the boat is leaking. Everybody knows that the captain lied. Everybody's got this broken feeling like... Oso pitxiak ikus ditzakegu hemen, ez? Bai, el armario de Lulu.
El armario de Lulu atzean, Soraia dago, eta Soraia behin baino gehiagotan etorri da fitting roomera, eta gaur komentatu dozku bera oinarritu dela Maria Antonietan askarietan. Danokiko dugu buruan bai pelikulea eta bai sasoi hartako askariak, eta horretan dago oinarrituta. Jateko modukoa, Bai, dana, bai. Eta hon aurkezpena egin dau, justo serie konkretu bata, eta fitting roomera etorri da aurkeztera. Baitu izlako transformazioa egin dauen logelan. Oso polita ipini da. And everybody knows, everybody knows, everybody knows, that's how it goes. And everybody knows, everybody knows. Bilbao fitting room honetan, bitxi eta komplementu osagarri arropaz gain baita ere estanpauak eros daitezke. Alicia Billoderrez daukagu gela honetan, eta honek estanpauak egiten dau, zuk esan da modura. Halako laukitxo hauek dira, salgai edo daudenak. Bakoitzak badauka bere marrazkitxoa, eta orduan jendeak zein daukan gustuko erabakitzen du, eta hori oihal batean edo hanbat metrotan edo saltzen diote. Bai, esklusibitateaz eta saltzen da, erosten dauenak horregaz egin aldau gure dauena. Bai arropea, bai kojinak, bai horman eta ipinteko papera, bai, eta hoizain bat aplikazio. Oso proposamen bitxia iruditu zaigu. Bai, nik pentsatan eban diseinadoreak berak iten zituela estampauak. Talako baten enterau gara, ez saldu iten dira. Irudiak saltzen dire moduan, estampauak be, bai? That will disclose what everybody knows. And everybody knows that you're in trouble. Everybody knows what you've been through. From the bloody cross on top of Calvary to the beach in Malibu. Oinurratsak jarraituz, takones bien puestos eraino heldu gara. Eta hemen zenolako proposamena, Iratxe? Zapaten ganean, doia ongo proposamena. Baina zapata berezi batzuk, ez? Bai, neskonek eskaintzen duena da, esklusibitatean oinarritzen da beran proposamena. Norberak eskatu aldau, gure dauen zapata, gure dauen kolorean. Esklusibitate kontzeptu hori hobeto ulertzeko adibide bat daukagu hementxe, ez? Bai, nik hau gure dot, eta gure dot, zapata bera horian. Amengo punta gurot la rosa, amengo abebai la rosa eta takoia gorrian. Hori nahi izan ez gero, diseinatzaile honek egingo dizu zuk eskatu bezala. Hoize, eta gehienez, 3. 3 baino gehiago ez tozte egingo. Badakizu zuk daukasun hori esklusiboa izango dela. Hoxe izango da erakutsiko dizuegun askeneko logela, zer da hontan topatu dezakeguna? Hemen arropea topatu aldugu, eta hortarako diseinadore bi dekoguz, bat Txibito eta bestea da Princesita Style. Hauek dekien berezitasuna da ilustrazioetan dagozala oinarritute. Eta, Txibitok iten da sumientzako arropak, eta bai Japoniatik eta datozan oialek hasita iten dauz, eta Princesita Style aldiz, honik iten dau beran ilustrazioetan oinarritutako kolekzio bat, eta da txanogorritxun oinarritutako hain zuzen ere. Eta oso polita. To their pockets, everybody wants a box of chocolates and a long stemmed rose. And everybody Bilbao Fitting Roomen 3. edizioa izan da aurtengoa, ikusi beharko datorren urtean ere berriro Bilbora etortzen diren. Ikusi duzuena, edo argi geratuko zitzaizuen, hemen Iratxe, nire alboan daukaguna, kolaboratzaile ezin hobea izango dela Bifashion tarterako. Gogotsu zatoz, eh? Oso gogotsu eta eskerrik asko, konbideagatik. And everybody knows, everybody